Egunon, hemen gaude gaur, eguraldia arraskukin, gaur 6. eguna, erdia egina, eta bueno, oraindikan indarrez eta gogoz gaude, eta gaur disfrutatzeko asmoz. Gaur hemen, Medizineko aterpetxetikan, piko ugina azpitikan ateako gea, eta Puerto Somiedora jungo gea. Gaur, gure Anestazio Murritzaren pertsonen aldeko aldarrikapenan, irisgarritasuna izango dugu. Honek esan nahi du, pertsona hauek espazio berak behar dituztela gurekin batera partekatzeko. Horretarako, irisgarritasunak, motorikoa, konektiboa, teknologikoa behar du. Honek esan nahi du, ibilbidea berak izan behar dituztela, aldapa egokiak, soinu elementuak, grafikoak, izki eta zenbaki mota ulergarriak, hauek guk elkarrekin irisgarritasun bat edo bizitzeko espazio berbera izan dezaten. Eta, bueno, hau esan da, bere gaietikan, gola marea urdina, haupa zuek eta helo gara urdin!